Datorren ostegunean hasiko dira akordeoi soinuak gure herrian entzuten. Urtero bezala, akordeoi kultur astea ospatuko da uztailak 2tik 5 gure herrian eta aurtengoan 23. edizioa beteko du kultur aste honek. Auzpoz, Euskal Herriko akordeoi elkarteak Zarauzko udalaren babesarekin antolatzen du aste hau eta aurten 4 kontzertu interesgarri aurkezten dizkigute. Lehenengoa datorren ostegunean, uztailak 2 arratsaldeko 8:00. Antoniano Aretoan, Arrasate 2008 lehiaketako saridunen kontzertua entzun ahal izango da. Ordu berean, baina musika plazan 8:00, uztailak 3 ostiralean, Isidro Larrañaga akordeoi orkestra entzun ahal izango dugu. Larun batean, uztailak 4, Malekoian eskainiko digute kontzertua New Mood Trio taldeak, hauek gaueko 10:00 ekingo diote euren emanaldiari. Eta azkenik, 23. akordeoi kultura aste honi amaiera emateko, uztailak 5 igandean, berriro ere 8:00 itzulita, Antoniano Aretoan Lankora Duo taldea entzuna ahal izango da. Beraz, akordeoi zaleak ez duzue aitzakiarik, uda partean aisialdia non bete badaukazue, ostegunetik igandera bitartean, 4 kontzertu izango ditugu herrian, eta denak ere ziur maila handikoak.